Bueno, pues gaur prozesu parte hartzailearen bigarren asanbladari hasiera emango diogu eta bueno, aurrekoan arrakastatxo izan bazen 51 emakume etorri zirelako, gaur espero dugu zenbaki horietan mugitzea. Eta gaur batez be hitz egingo dugu, hausnartuko dugu ze gobernantza eredua nahi dugunaren inguruan. Eta baita ere, izena eta daukagun espazioaren banaketa ere. Aurreko saioan egon ginen, izan zen orokorragoa, egon ginen hitz egiten, zeintzuk izan beharko lirateke emakumeen etxearen printzipioak, zeintzuk izan beharko lirateke helburuak, hau sorrarazteko, eta hori izan zen apurbet orokorragoa, eta gaurria zehaztuko dugu gehiago ereduaren inguruan. Gaurko asanbladan ere, lehenengo asanbladaren ondorioak azalduko ditugu, jasotako datuak azalduz, eta ipiniko dugu egingo dugu proposamen bat, hirugarren asanblada bat egiteko, eta hori izango litzateke prozesuaren azkena. Guk proposatutako data izango da maiatzaren amaierako. Helburu zehatz bat ipini dugu, eta hori da datorren ikasturterako zabalik eduki nahi dugula. Hau da, urrian inauguratu nahiko genuke.